Ni Carlos naiz, Lizardiko euskaltegian nago ikasten, euskeraz. Hasi nintzen duela 2 urte, ere batean egon nintzelako, eta asti asko edukutxeagatik euskeraz ikasten hasi nintzen. Ez dut behar titulorik, baina euskeraz hitz egin nahi dut. Asko gustatzen zait hizkuntza eta beharrezkoa da harremana berriak egiteko. Nire aukera izan zen online ikastea. Betidanik ikasteko nahiko konstante izan naizelako eta orduan nire pertsonalitatearekin ondo zijoalako. Iaz pentsatu nuen, barnetegi batera joan behar dut eta gainera nire kuadrillakoak denak barnetegira joan zen eta kontatu zidaten oso esperientzia ona dela eta zergatik ez. Nire semearekin hitz egiteko euskeraz, orain dauzka 4 urte eta ikastolan dagoenez gustatuko litzaidake berarekin harremanak edukitzea gure hizkuntzan. Barnetegian bertan bizi zara, ala bakarrik zoaz? Bai. Da, etxe bat da eta 2 pisu dauzka. Behan dago egongela, txokoa, jangela, sukaldea eta gero lehenengo pisua dago klaseak. Nire irakaslearekin txango desberdinak egin ditugu. Horizol mendira, Santageda Santagedako eguna. 2 astero unitate berria igotzen dute. Dago Moodle plataforma, ez dakit ezagutzen duzun. Eta hor badaukagu tutore bat. Eta tutore horrek 2 astero unitate berria igotzen du plataformara eta badaukagu hor gramatika lantzeko, idazmena, entzumena eta irakurmen bat, astero osagarriren bat sartzen ditu, edo samoldeak, edo aditzak lantzeko ariketak, eta gero hori ere astero izaten dugu mintxamena Skypearen bidez. Azkenean, AEKan barruan oso garrantzia ematen dute hitz egiteko. Eta hori izan zen gauza bat ni erabakitzeko AEKan izana ematea. Klaseak oso divertigarriak izan dira. Eta nire taldea gainera jende oso desberdina egon ginen. Goizero eta arratsaldero klasera eta gero arratsaldeko 7:00 aurrera ja denbora libre daukagu. Niretzat ariketak egitea ez da zaila. Eta idazlana adibidez asko gustatzen, idazlana egitea asko gustatzen zait. Zailena da hitz egitea, dudarik gabe. Nire asmoa da iraian egara aurkeztea eta nolabait ni hori txikitatik ikasi nuen euskaraz eta ez dut inoiz titulurik lortu. Orduan da pertsonalki ega lortzea eta nolabait birpasatzeko eta berriz ere erabiltzeko. Euskaraz praktikatzeko oso ondo eta datorkigu. Zoritxarrez, ni pasatzen zait hori ez daukat nire alboan norbaitekin hitz egiteko, euskaraz praktikatzeko. Nolako ekintzak egiten dituzuen? Barnetegian astero behin joaten ginen egiten genuen irtera bat inguruan ezagutzeko. Lagara, Mundakara, Bermeora. Eta lagun asko egin dituzu? Bai. Ere astero behin, aste artean,
mintza praktika berbalagun egiten genuen Gernikan taberna batean, geratzen ginen. Saiatzen baduzula basarela markatu euskaraz hitz egiten beste pertsonekin, euskaldun zaharrekin ere bai, haiek ez daukate arazorik zurekin hitz egiteko eta txarto egiten baduzu, ez kezkatu. Azkenean ere gazteleraz egiten dugu txarto eta... 24 orduz euskaraz, hori printzipioz, indio bezala, ni ara joan naiz, oso horrela, baina gero eta gehiago ja hobeto. Jarraituko duzu euskararekin? Bai. Jarraituko dut, fijo. Oso gustora nago. Eta sentitzen dut asko ikasi nuela. Nabaritzen da, hitz egiten ari gara euskaraz. Txarto ala ondo, hitz egiten ari gara euskaraz. Eta horregatik, harro egon behar gara. Uda barnetegian da 15 egun, ez da hilabete osoa. Eta da oso praktikoa da ere. Helburuak desberdinak daude klasean, baina amaieran danok euskaraz hitz egiten, danok euskaraz ikasten. Bueno, Mila esker. Agur. Agur.